oso ondo. Eskerrak etorri gara, Marea Cerdo, Illotzen. Korroko jak arranpan, zein da, bat? Zen bada izak, korroko jak eta korroko jak ez diena. Jose eta lau patata uste. Zuzendu, ziago baino. Patroien eskerrekuak izan bat. Patroien eskerrekuak, amorrekuak ez eman. Bueno, venga, sea txiki bat eta ziago bat, venga, Venga, Bat, bi, hiru, lau, bost, zubila pasat eta ziago, Sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, pasata gero, Mira, perpate con hau. Segi ematen. Ahí va, ziago, Eman zabalekuak. Eman. Ondo. En cambio al revés. Están igual. Galdera bat. Nila, erdibidea pasatak geho ja patroi jarriko nahu. Zeru iten. Erdile inda geho nik patroi jarriko nahu. Bestela, nun gauden edo... Bai, zuki te desenio cuenta y xua bio, mango, Eita desu. Hoi ba, bestela ibiltzea jo, okertu da batxiek, gutxi eman. Atope eman, eta ni erdibidean patroi jarriko nahu. Bale, eta geho bueltan danak. Bale. Batian galduta jutea jo, bateko kaliaek. Yo zita bien. Azirako txampa ingo ju, amarrekoa. Eta gero Lucia. Ixia, velozidea jartzeko. Bale? Oazen, zera, estatxe hartzea. Amarreko motxa, aldala, eta gero ja, aziko haitu velozidea hartzea, zeago, Bale. Venga, estatxa. Baina etorri erditik izan. Goride, egun erditik etorri bazterretik. Komeniek, ziago bat. Hemen zituztik hauek, Ojo, ojo, Bai, baina, hau, daudela. ¿Qué? ¡Abordaje! ¡Sí! ¡Impugna! Bestia ahí, Eman, Pello, hola. No, zoazte. Guain xia. Ja xiatu, Xabi. Jose eta lau patata ustel. Korroko jak arranpan, atzetik. Venga, apaneskak, eutzi horrei. Venga, bate oso ondo aizaten da, Hor, venga, patroia. Anima horiek bizarra. Venga, guria, ja. Venga, Jose eta lau patata ustel. Aibo! Bai. Apaneskak, eutzi horrei. Ahí va, azkenengo
zuen arraunean. Oso ondo izan. Batea. Estriborrak, patroien eskubikuak, eman. Hor. Venga, guain, Laura batea. Venga. Zau. Uteakuan. Zau. Venga, beste dos. Eutzi horre. Vale. Eta, txalo benoba, Jose Palau patata usted, garaile txanda Ari, honetan. haitu. Pixadaraka. 2 minututa, Behi arrimatu. 28 segundu, eta 80. Aurreneko ordu 1010 Atalanean mesedez, Jose Palau patata usted. Oain zuk atenzu mantendu, Eman baizuzen danak, eman Laura batea eman Estriborrak, eman Laurak batea, aurre, oso ondo, Jose Palau patata usted, txanda honetan garaile. Korroko jakarrantzan, beste 10 palada eman izkio, barruan zate. Venga, batea horria, batea nahi dute, batea sartuta batea. Golpe batia, venga, listo? Tau, hori. Tau. Beste dos. Dani, erdialdea, Uteakuan erdialdea, Lau. Oso. Korroko jakarrantzan. 2 minutu eta 8 segundu. Korroko jakarrantzan, pantalanean. Izuko bakarrik eman, Xabi. Ara, erdido juteko. Dani, erdido espotin eman zu. Okertu dagoaz, Soka zuzetzen. Okerra gaudela. Zuk eman bizar, eman? Baina zi. Eman, okerra gaudela. Ez, eman. Hoi da. 10 segundu salirako. Venga, Venga, botellak, Zondo. Amarrekoa gehiago zuk, Amarrekoa, 1000 eta bat gaula, 1000 eta 2. Vale. Venga, 1000 eta bat, 1000 eta 2, 1000 eta 3, 1000 eta 4, 1000 eta 5, 1000 eta 6, 1000 eta 7, 1000 eta 8, 1000 eta 9, 1000 eta 10, vale. Venga, luza. Dani, venga, oso ondo aire, Segi botellak, Luza. Oso ondo. Dani, busti pixkat. Bai. Oso ondo, kalira ondo hartu dut, Okerregi igual, Pixkat, Dani. Okerregi guaz. Ondo guaz. Venga, oso ondo hartu dut, Ondo guaz. Vale. Nire kontu, Lazan zegoen ja. Segi zure tope. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ondo guaz da. 7, 8, 9, 10. Beste bat. Luze. 9 metro, venga. Luze. Ziabogan Pio eta Xavier tope, Askar, para, askarra. Oidek, sartzen egia, 10 metro. Xabi mutxak, Venga, sartzen atxestik, Venga. Dale. Mutxa, Xabi, mutxa. Dale. Mutxa gora, Xabi. Amarrekoa, 1000 eta 2, 1000 eta 2, 1000 eta
bat. Bai, okerra bat, Venga, azken hau txapak, 1000 bat. 1002. 1003. 1003, azken ningu daia, Ziak. Apai. Venga, pillo de Xavier Guillo, Venga, dale. Venga, lau gehiago sartzea, venga. Dale, tope! Rekorra indio, gure rekorra! Etxea tema, galak! Ia, xen! No, behatzi, Bigarren, hortatoz, jogurines, denbora. Korrintia! Kontrario gorra tokatu zai aldapenean, jogurines! Venga, jogurines! Venga! Pantalanean! Lau, 37, jogurines kuadrilla. Hortzi, pantalanean! Apacho, kuadrilla. Tximo gara. Korrintien alde, venga, xia duzio gehiago. Txantako batzela prest ikusten ditugu, kontuz, el paso egin gabe. Ondo! Zorionak agi! Nik zan dira, demo gurena, ni digo, hostia. Pentsatzen onda, gaxi guaz. Bakarren pillo, gazo beha. Korrintia eraina zikamen, lau, korrintia.